ondo? Ez dut asko ikusten, zen, gara, foka huekin. Bai, hortzaudete. Bueno, hemen barruen hobeto. Kanpoan baino, suposatzen dut, hotz asko jegurako kanpoen. Baina gaur hemen daude, bero, ze gaude, 2008-etik. Beldur bariken sari beraketan txalabaroa. Aize berotasuna, hola bai. Anima dut atorrezeate, ondo atorrezeate. Hori da arrazoia. Bueno, hasi aurretik, eskerrak eman behar dizkiot, batiz bat hau posible induten parte hartzaile guztiei alde batetik. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eudel eta Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailak Emakunderen eskutik, txale beroa beraientzat. Oso ondo. Baitare agurtu behar dut momentu hontan streaming bidez hau guztia jarraitzen izaten pertsona da nahi, ze badakit etxetik eta iskina guztietatik ikusten nahi izatela. Así que kaixo da noi, ez dakit kamara nun dauden, baina bueno, nik kaso ingo betola, handik, epa, kuadrilla, anatzetik, epa, amatxu, nera ama ikusten nahi da, zandire esot ama, jarri streaminga. Bueno, baitare, zeinu hizkuntzara egongo dira interpretatzen gu hemen esaten ari gan guztia Amagoia eta Oiana eskuaireren eskutik, txalo beroa beraien zabaitare. Hau da Oiana eta gero etorriko da Amagoia, vale? Baitare eskerrak eman behar dizkiogu, gaur eskerra mundu guztiantzat, eskerrak daude rebajatan gaur. Eskerrak eman behar dizkiogu baita ere, Beasaingo udalari, Berdintasun sailari, Hezkuntza sailari, Gazteria zuzendaritzari, EHUri eta EITBri. Txalo beroa beraientzat. Karo, hau guztia posible izateko, behaien laguntzare ezinbesteko izan delako. Bueno, eta esango ez dute, etorri da hemen Iban, aizaku guri txapa botatzen, baino enaiz ni bakarrik egongo gaur hemen gainean. Zen erekire egongo da, aurkezten baitare, bueno, maravillosa, da kompositora, rapera, abeslaria, zuekin, guztiokin, anekdotas! Yepa! Txalo! Beno, arratsaldeon, Beasain. Arratsaldeon. Kaixo, eskerrik asko. Pozik zaude. Bai, egia esango goak nituela, etortzeko. Bai, eske ez ziazu esango zu ere beldur bareken fana eta jarraitzaia zehala, ane? Bai, a ber, berez duela urteak ez naitekeela apuntatu, baina bai jarrera, osea, erabat defenditzen duela eta erabat fana naizela beldur bariken jarrera ez. Claro, ze, igual urteengatik dakigun bezala beldur barik da 12 eta 20 urte bitarteko gazteak bideoen bitartez parte hartzen duten proiektu bat, batiz bat, gure gizartean egunerokotasunan bizi ditugun desberdintasun horiei aurre egiteko, ez genero desberdintasun horiei aurre egiteko, eta baita ere, indarkeria matxistaren inguruan hausnartzeko, eta hori guztia gure mahai gainean, gaur egungo gizartearen mahai gainean jartzeko. Bai, hori da, azkenean, ez da bakarrik ere bideo bat bidaltzea edo klaserako notarako lan bat egitea, baizik eta jarrera bada, ez da, klasean, lagunekin, familiarekin, baita sare sozialetan ere, jarrera bada, ez da, pixka bat horrelak eta estereotipoak apurtzea. Eta urtengoa, kuidau, 14. edizioa da, txalo beldur baren entzat, 14. edizioa, oso ondo dao. Eta azken finean baita ere, bai sexismo eta bai machismo horri aurre egiteko konpromiso pertsonal eta kolektibo bat behar delako. Berdara, zango dugu, beldur barik jarrera hau, ez? Azken finean, hori dela. Eta, ane, bai, bueno, zerbait gehiago esateko lema dukazu, zuk esan lasai bota barroko dana, baino bestela, nahi baldin badezu, karo, musika pixkat, ondo torriko zan momentu hontan. Hombre, bai, zena izu abestea. Piskat moitzeko gorputzak abesteko. Ze, pasoman behar diegu hain, Durangoko abesti feministen lehiaketa irabazi duen talde bati. Bai? Bai, pentsatu behar dezu ze talde dan. A ber. Ba, ezakit ez naizelako aurten egon. Ez zea aurten egon? Ez. Pista Zek badakizue? Bakizuen horki irabezi duen aurtengo Durangoko azokako feministaen
Abesti feministen lehiaketa. Eta irabazizun publikoaren saria, eta abesti honaren saria. La Casa por la Ventana esaten bezala. Bai, esan ez dakit. Nahezu pista bat ematea? Bai. Zenik leno teknikariekin hitz egin dut, eta pista bat adostu dugu. Aber, pista hori, teknikari? Uste dut badakidala. Ez da goizoko zure mobileko alarma. Bada alarma bat, baina ez da goizoko alarma. Eta argiak moreak ziren. Argia morea ziren, beraz, alarma. Alarma morea. Alarma morea, txalo bero beraientzat. Txalo bero bat, zuekin alarma morea. Gogoko dut esnatzea, eguzkiaren indarra, suzko golaren azpian, dantzen eta matxinala. bagoaz aurrera,
harreman osasuntxo generoen artean. Nagiroan edo tabernan, denoskal kantak edo reketu izaleak, berri astindu zauba gurea, guztiak batekin erasoen aurrean. Gozatzeko inor mindu gabe, denen ardura izango da, etxera dantzan iristea. Ez betida ez, jaietan ere, erasorik ez. Ez betida ez, jaietan ere, sexismorik ez. Venga, hori erresa data. Lapeko zakarraren, atarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruliruli, txirulirula, nor kantatuko te du soinu txori. Txiruliruli, txirulirula, nor kantatuko te du soinu txori. Oianaren zolan, solaren zolan, lili bat badago beilari. Txiruliruli, txirulirula, nor bilduko da du lili xarmantori. Txiruliruli, txirulirula, nor bilduko da du lili xarmantori. Zakarraren, atarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruliruli, txirulirula, nor kantatuko te du soinu txori. Txiruliruli, txirulirula, nor kantatuko te du soinu txori. Sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la, yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la, yo, sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la, yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la, yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la, yo, sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la, yo, sagarra yo de la, sagarra yo de la, sagarra yo de la, yo de la. Alfa, mila esker. Azala!
lanpara, koloreszentzia, irribarrea, duzu soinea. Koloreszentzia, irribarrea, duzu soinea. Eungorra moldatu beharrean, begirada aldatu. Zaintza eta afektuan bitartez, bihotza indartu. Zeuren eurrira eraikitako edertasun kano. Behar dena talitzakenaren erdian gaudeku. Baina baigo horrena izpiluan aurrean, geratzen azkenan hau naizela. Inoiz ene gustura, baina neure ardura, dudan apaitatuta gozatzea. Koloreszentzia, irribarrea, duzu soinea. Koloreszentzia, irribarrea, duzu soinea. Mila esker gonbidatzeagatik eta hemen izateagatik, zuek ere. Abesti honekin bagoaz, ezagutuko duzue beraz, abestu fuerte, Goazen! Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzeldi oa iruten, bere barnean irauten, oinatez ikasia, ikasia. Daletan gora, oroitzapenen gerora, iesetan janitzala. Nula zelarretan, gure peleko hartzaia. Mendie daletan gora, oroitzapenen gerora, iesetan janitzala. Esian urraturi, libratuen kantan, loturan guztietatik, gorputzaren mugatatik, aske sentitu nahirik, ta azken atxauera, bertxorik sakonena. Esan ezin diren, estalitako egien, oiurik bortitzena, bortitzena. Nola da? Nola zelarretan, gure peleko hartzaia. Mendie galetan gora, oroitzapenen gerora, iesetan janitzala.
esker, urren arte eskerrik asko. Bueno, nunago zein larretan ure peleko hartzaia. Bueno, diferentziak ez da, guke, bueno, kantatzen dut maravilla. Txalo bero bat, Txalo bero bat. Uretxu eta Zumarragatik, Usue, Ainoa, eta Nerearentzako. Bueno, eta Amagoia etorri da oain, zein hizkuntza gure interpretatzen, oso ondo behentzatek, no? Oso ondo. Bueno, eta aurra jarraitu horretik, eskarrakin jarraitu bardu baita, ere? Bai, karo. Bai, eskarrak, gaur, eskarra zuri baita, ere? Baita zuri ere, tortzeratik, bai. Ze, bueno, eskarrak eman barrizko gu baita, ere? Eskerrak, bueno, berriz eskerrak, madre mia, hainez esaten eskerrak. Sortzen kontsultorari, hau guztia posible induelako. Txalo bero bat. Behentzat. Bueno, baita, tailerretan, tailerrek ematen egon diren profesionalen dako, beste txalo bero bat. Bai. Baita, autobus gidariak, superimportante. Claro, Autobus gidariak eskerrak eman berdizko. Baita, soinu eta argi teknikariei. Maravilla, antxe, honenak. Ei! Katerineko, bueno. Ez dago katerinik, ez dago katerinik. Bai. Ez da egon. Bueno, baina zeu saiona da hon, palomiteruei, bai. Eskerrak, ze ona palomitak. Ez ditugu jano haindik. Guk ez. Gero jango dugu. Eta kantinplorak. Ze kantinplora? Kantinplorak, beira, hemen daukan erera, kantinplora. Kantinplorai, eskerrik asko. Eskerrik asko kantinplorai. Baita ere. Hemen hola gero jarri lekezu hemen txintxilika baita ere, tal. Kirola etxea jutezea nien baita ere, futin itxea, kantinplorakin, hemen txelako, Hori da beldurbarik jarrera ere, bai. Ikusteko, hor da holako. Eta txan. Hortxe dago. Bueno. Dakitxo. Beraz, a ber, zuz ezara. Nize. Azala barea. Nola azala barea? Ez aldakizu, hemen behasengo jendeari barea deitzen zaiela. Euria asko itxeulako, eta euria itxeutenien normalien atea itxeielako kanpoa. Gaur euria ari du, kanpoa guaz. Ez, ara, bareak aza jaten du, eta ordiziekoei aza deitzen diete. Orduen zan nahi ez du, karo. Behasainekoek, ordizikoek jateki ustela. Hori da. En plan, azkoiti da azpeiti bezala pixkat esango dugu. Ni azkoitiarra naiz, azpeitikoek hor daude. Bueno, pixkatola esango dugu. Baina niri azata ez. Niri gustatzen ezkit, olan ondoko odolostea. Hori bezalako egiztao. Si lo digo. Oizien atxalien gauen earra. Bueno, hau esan da geho, aikozate pentsatzen. Bi hauek amena idie raka, dalekete pego isildu gabe. Gu etorri geha ona, gure saria jasotzea. Bai, hasiko gara, ezta? Hasiko gara, bada gara ja. Azteko esan, adintarte bakoitzeko bi sari banatuko ditugula. Adintarteak dira 12-13 urte bitartekuek, 14-18, eta 19 eta... Osondo, zenbakixe badakizkizute. Eta gero badira beste bisari, ikusentzunezko lanaengatik, eta zuek botoak eman dituzuen sari horri. Nik esan behar den niri idatzi atela batzuk Instagrametik, esateko, behaiei bozka emateko. Bai? Bai. Baina aurkezle bezala esan behar dut, ez zietela inorri botu eman, porque karo, aurkezle bezala. Karo! Jaso ditut mezu batzunik, bai, jaso ditut. Bueno. Pero hasiko gara, orain bai. Baina ez eman lan jaso ditugu, superimportante. Bai. 200 eta... 64 bideo jaso dira aurten. 264. Izugarri pila dira. Bueno, egon da, epaimaia, goiz gau eta arratsalde, bideoak ikusi. Etorri dia, 42 bideo Arabatik, 129 Bizkaitik, eta 93 Gipuzkoatik. A ber, Arabatik zenbat etorri direne. Venga, Arabatik? Bueno, etorri dia, bai, handaude. Zenbat! Lau, ez, gehiago. Eta Bizkaitik? Opa Bizkaia, oso ondo! Eta Gipuzkoatik?
Oso ondo Gipuzkoa baitare. Oiek dira idatzi dutenak ziur. Bueno, Beno, orain bai. honekin eta honengan, Orain ja, hasiko gara banatzen. Beraz, nervioso zaudete, hasiko gara, lehenengo. hau da emozionantea, ja sari banaketa, sariak, tal, Bai. hor daude sari danak. Bai, gero ere bideoak ikusiko ditugu. Bai. Bueno, lehenengo saria, lehenengo kategorikoa, 12 eta 13 urte arteko kategorian. Donostitik, Antigua Luberrik, denok berdinak gara, bideoa ikusiko dugu, eta aurrera bideoa. Txikitan belarritako zuloak egin zizkidaten. Futbolean jolasten ez didate utzi nire generoa dela eta. Danborradan danbo izaten ez didate utzi neskek ez dindutelako danbo izan. Ez ondartzara edo pistinara joan depilatu gabe negoelako. Klasera etortzeko denbora asko behar dut prestatzeko. Nozbait, pentsatu dut, hau ez dut jango loditzen dudalako. Idan panprinekin jolaztea gustatzen zitzaidan. Noizbait jaso dut sare sozialetik eskaera desegoki bat. Nire lagunari etxera iristean mezua bidaltzeko eskatu diot. Normalean agurtzerakoan ez diate eskua ematen, bi musu baizik. Itxalo bero bat. Bale, igo daitezela irabazleak. Bueno, irabazlea esango dugu, errepresentante bezala torriko zinen akaso? Tutorea. Tutorea. A ber, emango dizu, saria, katapun, hau zuretzako, eta baitare, hau zuretzako. Bueno, argazki bat etako dugu, hau oso politak gatzea, argazkitxo bat. Venga, bale. Txaron. Hola. Hortxe. Oso ondo, a ber. Nahezu hitzen bateo esan akaso? Zorionak. Bueno, hemen bakarrik utzi nautela, ze batek inglesa, besteak entrena, besteak baleta, besteak musika, eta azkenean ni bakarrik etorri naizela, baina bueno. Baina saria danantzako. Bai, noski. Oso ondo, eskerrik asko eta zorionak. Beno, bagoaz bigarren sariarekin, aipamen berezia, Donostitik baita ere, San Luis Lasalle kirolariak, beldur barik bideoa. Aurrera bideoa. Txalo bero bat. Entraron
zu tiroa. Venga, azten gara. Oso txarra zara. Hortzea izan da bakarrik. Ama, aita, biak partida daukat. Joko zer ikustera? Ez maitia, biak zure nahiaren bildoa daukagu. Ezin dago da joan. Ama, ez duzuen esan? Ez maitia, aitak arratzoia du. Ezin gara joan zure partidura, anaiaren entrenamendua daukagu. Eta gainera, zure zelaia zikina dago, eta jendez beteta. Nazkatuta nago, beti berdina. Guri beti zelai txerren ematen digute. Kaixo, lehenengo gura dut hori. Gona, eta kamiseta, eta praka da, motel eta kamiseta. Baina, nietu nahi gona, ni prakak nahi dut. Hau, ezin ezkoa. Zu, gona gara dizu. Baina hau ez da bidezkoa. Mutilak dena ondo zegoenean korrika egin dute, eta amarrak ziren korrika egin dutenean, ez bero honek, ipras direla eta eguzkia jotzen duela. Egia da. Beno, saioa, bukatzeko, neskek korrika egin dute. 3, 2, 1... Benetan hau bidezkoa dela pentsatzen dute? Atzo, nire teniseko lehen entrenamendua izan, baina askoan antzerakoan, neskek gona eman eta mutilei galtzak. Ni galtzak ditu eta galtzak eskatzerakoan, ez neska nintzelako gona jarri barkoela. Hori ez da bidezkoa, hori aldatu behar da. Ni atzo prosako egin nuela, nola mutilak lehenik pasa ziren, gure lurra ikaragirri galtzak zegoen. Ba, nire gurasoak ez dira nire partidura behar. Zeren, esaten dute gure zelaia okerrena da, eta egia da, neskei zelai okerrena ematen dugute. Hau gauza txikiak dirudite, baina azkenean handiak dira. Gu nazkatuta gaude, eskuide berdina behar dugu. Kirolean eta kirol kanpoan. Hau, ez dugu onartu behar. Jarrera bet salatu behar dugu. Beldurgabeko jarrera nahi dugu. Eta zuk lagunduko diguzu. Beno, irabazleak, igo daitezela? Txalo bero bat, behientzat, oso hemen datoz. Iepa, kaixo. Venga, hau zuretzako. Argazki bat atako deu, de recuerdo? Venga. Naztu zazkat zerbait esan? Eskerrik asko sari hau emateagatik eta baita eskerrik asko gure irakasleari hau aurrera ateratzen laguntzeagatik eta Luken eta Luziari gure lagunak direla eta gaur ezin direla hemen egon, baina sari hau beraiena ere da. Oso ondo, txalo bero bat, eskerrik asko. Zorionak. Agur. Beno, jarraituko dugu urrengo kategoriarekin, bigarren kategoriarekin, 14 eta 18 urte artekoen lehenengo saria. Mutrikotik, dantzan jarri gaituen Arimak bideoa. Sortu eta egin sorgin, erre nahi eta ezin, gorputzak errearren, arimak erretzea lortu ez zituztelako, errena izan zenituzten sorginen bilobak garelako.
indarra direlako, haiek, gure amamak. Dena ilun egon arren bidean argia utzi zigutelako. Ahots gabe geratuta ere amorerik eman ez zutelako. Isiltasunean bizi izan da ere emakume guztion ahotsak izan zirelako. Izan zirenengatik. Munduan barrena isilean dabiltzan emakume guztiengatik. Dena eman zuten horiengatik. Gau, garenagatik. Eta ondorengoek izango duten etorkizun askeagatik. Arozaro, mendez mende, gure borrokak ez duetenik, ez du mugarik. Infernuko kateak hautziz, pausoz pauso, zu inguruan dantzan, elkarrekin bat eginik. Bizire jarraitzen dute haien harimek, ez dira inoiz hilko, ez gara inoiz hilko. Beno, oso polita. Ze polita, eske pelos de punta, Igo, torri. Txalo bero badaientzat! Zorionak! Ai, papelak. Pasa danak, sartu etxeaino. Sukaldeaino sartu danak, venga. Oso, bai, barrunaino. Hartu. Hala, venga. Bueno, zema jende, zorionak da noi, Venga, argazki bat etako deu? Bera bat eman erit. Oso ondo. Fuerte. Bueno, norbaitek nahi du hitzen bat esan? Bai, Lide. A ber, Lide, torri, Lide. Hangoan neri tokatzezat, vale. Bueno, nik izan zen egin nuen aldarreka bizka bideo honekin, jendeak ulertzeko ez, zen egin nuen, bari. Hainbat emakumeek historian ziarrein deuen borrokia aldarreka hona egin nuen, oen dio gure harimak eta eurenak ez diala hil, eta oen dio biziriz egitzeuela, eta inzeuen bidia eta guk egin geuna, inoiz ez dela desagertuko, da hori zen egin nuen aldarreka gure bideo hontan. Oso ondo, eskerrik asko txalo berba behentzat. Zorionak, disfrutau. Zuei, eskerrik asko. Agur. Ai, nire papelak. Ya está. Beno, eta jarraituko dugu kategoria bereko bigarren sariarekin, aipamen bereziarekin, eta hauek ondarroatik datoz, eta izena da, heldu da, egan egiteko garaia. Txalo bero bat. Urtik pasa egin, askatasune galtzen guz, jentik zezan gora ben pentsaten. Zerrein, eroze pentsa agintzen, emakumena zenetik danaro aldatzen. Txikitxaz printzesa jantzitxe jute ginen kalea, eroplaxan askatasun askorrikan. Aizti askantaten, eroaman erropa jazten. Neski, muti, erobeste eroz izan da, soinin eukanak ez ban afektaten. Ama bosturten erateuk izaten gintzan amai. Toa nahi ara nine une, bosturte geunkanekoen birixatan. Argazkisak ikusi eta gure burua itxetza galderi. Nun gatu erri barri. Desiaten eoten ginen, gona barrixe, bikini barrixe, erotxaketa barrixe estrenateko. Baina postasun hori biurre bihurture. Gaur eguntza ez zuzelatik gure gaberoko kezki. Konparaketa konstante baten bixi gazelako. Komentaxo machista, homofobo, zein transfobo zinguratute gazelako. Behin eta berri esatetzau gure buruai, mugauten biro laguneroko jana. Aiara ordu komentar
kaixuk entzun eta nahi aurretxeko. Hori zuz jatea, erakusten zuz. Latza xurrieko azata, ez toxe gantzeri marika emotezule. Etxeko espeiun behatzen ga, eta ez gazko gustaten zer ikusten dauen. Argaldu mina, lodietxon mina, hau gazten barot, gexein arakusten, erolaik muti emoten dut. Txikitxaz gurasukin etxea, bainion, bidin erasotu isatin bilurrak atzetik datorren menpeoti itxesta. Lagunak inondo pasat izan gure nasean zina. 10 urte geroa gure helburu, epaitu ez isati, etxe ondo aiati, ero ardura gehitzen ez gutire. Baina nik ja ezin eke gehiago. Nehar besteik ez tozu etxen ezatezku, eta garrik barrutze zentuten du. Malkuk amaitzen duz, baina gura matatako begiradik guzurrik ez dago esaten. Baina matxure! Azkega ondo pasateko, bilurri pai jateko, zein kalin azke eta zigur zentiuteko. Urtik ingalderan zerrendi laburtu naxan, luzatzen beste ikusten ez duelako. Nire gorputza zorro egoti, isetxarra ez talako, gure bizimodu geroa eta gogorragoa etxi onartuko ez duelako. Ez gatxue inoz gexa txikitzuko, geuridan eskutan euki arte ez gaixilduko. Azkatasune, ziurtasune eta inbeste mereziroen matxasune inok ez tozku lapurtuko. Feminismun aldeko borrokan ezin gatxue geldiarazi. Alkarreaz gazela ez izku berriroen minik. Amatxure eskutati, aiara egan etxeko ordu. Eno, zorionak, igo, gora. Ondarru! Aupa ondarru! Ai. Zorionak! Hementxe, zorionak. Hala, hola, arratsaldeon, kaixo. Jaren bifila igual akaso, bai. Bueno, bat-ematen nahi bitzein, zerbait esan, eskerrak eman. Ez, bueno, eskerrak ondarroi. Bai, haupa ondarro. Hala, gero arte, agur. Zorionak, eskerrik asko. Beno, eta bagoaz, ja, irugarren. Irugarren kategoria, azkar egea, pin-pam-pum. Ja, helduenekin, 19:20. Ja, hor ondo, palomita bukau die, ja. Ja. Ja, bukau die palomitak. Bueno, gero afaltzea junda, jazta. Beno, Kontxo, barkatu. Elgoibarretik, emakumeen eguneroko borroka, bideoa, txalo. Txalo, bentzat. Txalo.
Oso ondo, txalo bero Zorionak igo, gora! Ui. Beno, niri asko gustatzen ari zaizkit bideoak zuei. Ere bai, gaina batzukin emozionatzen da nahi naiz, eh? Bai. Oso ondo. Bai, benetan, bai. Guztako zorionak. Hauxe, hori da. Txalo bero bat, eta zorionak. Oso ondo, nahi zute zerbait esan, eskarrak eman norbaiti? Bueno, egia esan da ez genuen espero, gogo asko ginen genuen bideo hau eskolako, da, bueno, deitu ziguenean Kriston Irrika genekan etortzeko, da eskertzea, bai saria eta bai omenaldia, kantak, dana. Zuei parte hartzegatik eta... Zerbait esan? Vale. Gogoakin ez gehatu behintzat, Eskerrik asko da zorionak. Bai, txalo bero bat. Eta oan aipamen berezia, inbardeu? Bai. Ba hori, bigarren saria, Bilboko, ongi esaten da, Txurdinagatik, bai? Ongi esan dut? Txurdinaga. Venga, Txurdinagatik. Eta bideoaren izena da... Aize Berri! Txalo bero bat! Kaixo guapa, zelan? Badakit oraindik ez dakizula nor naizen. Tira, badakizu baino behar bada oraindik ez nauzu errekonozitzen. Karta hau idazten dizut aholku pare bat eman nahiko nizkizukelako. Gogoratzen zure lehenengo juergetan, guapa joan naizen nuenean eta juergatik etxera bueltan, tipo batek kaletik zuri lizunkeriak esaten hasi zenekoa? Ez zenuen sinoko hori berriz jantzena izan, eta pena da, primeran gelditzen zitzaizun eta. Edo lehenengo harreman super erromantiko hura izan zenuenekoa, txiki sentiarazten zituen tipo horrekin. Maitasuna bai dela polita, eta ez, baina nora zoaz horrela makillatuta, nork idatzi zaitu, ez duzu nirekin gelditu nahi, edelako kaka guzti hori. Gutxi ezten bazaitu, ez da hor. Izan ere, gerora ikusi zenuen, nola joan zen haustura. Ez zen bat ere xamurra izan. Maitasuna ez da inoren laran jarria izatea. Haustura batek ez luke denako lokan jarri beharko, baina hori, sakon-sakonean, bazenekian zuk ere. Gogoratzen alduzu nola gauza hori gertatzen zirenean intuizioak esaten zizun zerbait ez zegoela ondo? Balaztana, arrazoia zenuen. Egiozu kasu gehiago zure buruari, ez zaudelako oker. Batzuetan, pentsarazten digute ero gaudela, exageratu bat garela, baina nor baloratzen du hori? Zerbait gustoko ez baduzu, nahiz eta broma bat izan, kuadriako komentario bat, esan ezazu. Behar baduzu eskatu laguntza, ez zaitez iso, ez zaitez zure barrenean itxi. Deitu izazu laguna, gurasoak, nahi duzuna, baita laguntza profesionala ere, behar baduzu. Makillajea gustoko baduzu, apaindu. Armairuko kajoian kamiseta zarren azpian zokoratu zenuen soineko ura, zer esango dutenaren beldurrez berriro jantzi ez duzuna jantzi nahi baduzu, jantzi. Musikak askatzen laguntzen bazaitu, kantatu. Mendiak lasaitzen bazaitu, ikasi zure bakardadeaz disfrutatzen mendian. Kolpeka aserrea askatzeko beharra baduzu, hartu eskularruak eta eman behar bezain beste golpe. Mintza zaitez garbi, ez gorde dena zure barruan, izan zaitez zeu, aske. Ikusiko duzu zeinen ederra den nahi duzun moduan dantzatzea, zer esango duten pentsatu gabe. Soilik musikaren pausoak jarraituz, edo ispiluan begiratzea eta zuta zarro sentitzea. Zure iritzia ematea, beldur barik. Ahots garbiz eta entzun zaitzaten. Edo ez dut nahi, ez dut gustoko esatea eta ikustea ez dela zer gertatzen, ez dela zer txar pasako. Baina maitatzean ere, maitasuna sentitzean, baina maitasuna asertiboa, sanoa, non baloratzen zaituzten eta zure lekua ematen dizuten, lagunekiko maitasuna, musu baten maitasuna edo ama batek senti dezakena. Polita, betegarria. Deskubritzea zeinen indartsu zaren eta naiz eta kolpe batekin erori, urrengo kolpea zuk emango dituzula, eta edo zer gauzarako gaitzarela. Edo kantatzea, ahots barik gelditu gabe, eta barruan zenuen guztiak gitarraren laguntzaz askatzea. Ikusiko duzu, maitia, emakume izatea zeinen ederra den. Postdata, zeu naiz, etorkizuneko zeu. Zeona. Oso polita, oso unkigarria. Txalo bero bat. Bai, igo. Eta eskatu behar diet aurrekoei baitare igotzeko, ze
sariz konfunditu naiz. Osa, aurrekoak jaso duna saria etortzea mesedez, ze eukidetor lapsus txiki bat. Eta, klaro, tamainak importa du batzutan. Duen kasu hontan... Hori da, aldaketa egin behar diogu, el gol baiarreko hori da. Kaja txikia handiaren gatik. Karo. Zuena handia dela, zuena handia dela. Zuena handia da. Ya está. Zorionak, ya está. Baina aurre oso ondo dao, Zorionak. Txale gara behaien Nahi zute zerbait esan? Bueno, eskerrak taldeari, kriston lan egin dugulako, ikastetxari bebai. Da, bueno, azkenean falta direzela estenatoki gainean, zineman, musikan eta dana emakume gehiago, así que animatu eta beldurra hauek aztertu. Da hori da, izan dela oso polita bideo baten artea eta feminismoa batzea, eta mi esker guzti hori. Zuei, zorionak. Baita ere, dena zorionak, agur. Beno, eta ja, banaketarekin... Ia amaitu dugu. Ia amaitu dugu, ze falta dira bizari? Bizari falta dira. Bizari berezi, oso berezi. Bat, ikusentzunezko lan artistikoaren gatik. Eta bestea, herri bozkagatik. Hori da, lehenengo emango dugu, ikusentzunezko lan artistikoaren gatik. Arimak... Txalo bero bat! Berriro ere, igo zaitezkete berriro. Emozioa, zirrara, poza... Torri, ez dugu berriro jarriko bideoa, baina jaso dezakezue saria. Hala berriro danak, sartu barro baino, etorri berrize. Eskerrik asko. Hala. Venga, beste argazki bat ingo deu, ja, gratis guztiak. Venga, sartu berriz, hala. Oso ondo, hala. Kaixo. Zure notzat horri? Bueno, berriro zorionak. Oso ondo zeon, lana, oso ondo, ederra. Bai. Editorea batez ere igual zorionak, editoreari ikusentzunezko lan zoragarria indula. Oso ondo iraide. Esan. Eta eskerrik asko Juleni bai, lagundu zigula edizioan. Haupa Julen eta gure dadeko mutilak, oso importantia jara bai mutilak, borroka honetan. Eta haupa gunezkak, haupa oso politxak bideo danak. Oso politxak. Oso ondo indezute. Ondo pasa, kuadrilla. Aio. Ondo irabazia. Ze energia, ne? Bai. Qué maravilla. Jo, eta mendik etxe dagoaz, oke? Bueno. Ez. Bueno. Eta... Beste bat balta da baindik? Azken saria. Bozkaketa. Zuek bozkatu dituzuen bideoak, zuek egin duzue sari hau egotea, beraz... Bio batea segundu, bezke honik emozio bat DJ. Izango dugu osoa, beldur barik 2023ko herri bozkaren irabazlea da... Tolosatik... Berdintasun gerra! Bideoa! Eskolako patioan futbolean jolasten, neska bat etorri da jolasteko galdetzen. Guk ez eskan diogu burua okertzen, oso txarra zeratu baloiari ematen.
CapCut patrocina. Bueno, igo, venga. Igo, zorionak, noi? Zorionak. Herri bozka. Hau da, benetan nik ere bozkatuko nuke. Bai, nik bai. Zorionak. Pasa, no berriz, kaixo, zorionak. Hartu. Kaixo, zorionak. Pasa, kaixo zurire. Zundula zea? Zure izena? Iker. Iker zemuz ondo? Argazki bat? Erto. Argazki bat etako dugu, venga. Venga, zorionak. Ba, irribarre bat, esate dut, irribarre txiki bat, sikiera. Bueno, oain, Nebauze kantatu, hasia kapela? Itzen got. A ber, lehenengo eskerrik asko beldur baikeko jendeai bozkaketa hau organizatzeagatik eta denagatik. Baita eskerrik asko hemen ez dauden beste irakasle eta gure lagunei baita bideon agertzeiana, ze behaiengatik hauetzan izango. Eta eskerrik asko baita bozkatu iguztuen guztioi, ze zuengatik ez baldin bazan, hau etzan gure eskutan egongo. Eskerrik asko denai. Osondo. Zorionak, bai. Osondo, Jon. Osondo. Oier. Eta, hane daukegu igual eskakizun txiki bat. Bai. Momentu hontan. Ze, esan diate pinganiotik, oantxe bertan Euskal Herria osoa daula, deseatzen, zuek, abesti hori. Abestea. Feminismoa. Momentu hontan, hemen, en directo bizitzeko. Bai, mei. Herriak nahi du. Herriak bozkatu zaituzte. Estribilloa. Dale. Ta musika. Musika jarri. Claro. A capela. Harri, hemen. Baina zue gukin baita, Denak, Dale, Bat. Feminismoa da mugimendu ederra, aspalditik dakarkigun berdintasun gerra, matxismoaren jarrera da oso gerra, hau moztu izateko ekarria zerra. Ratatata! Eskerrik asko, gozatu saria. Eskerrik asko, zorionak. Nahoz hemen gatu, Ja, konfiantza hartu dute estenatokian da, jazta, ja, mentxe. Bueno! Ba hori da. Atxalde harra gatu da, Bai. Oin, ze iruditzen zaizu, beste abesti talde bat ekartzea badau. Bai. Ya que estamos. Beno, azteko, eskerrak ere, horrendik ere eskerrak. Eskerrak ez, Madrizko, etorri zaten da noi. Etorri zaten guztioi, parte hartu duzen guztioi, bideoak egin dituzuenak, bidali dituzuenak, eskerrak bestela hau ez litzateke egingo, ez legoke beldur barik gala hau. 274 jaso ditugula esan barra dago berriz baita ere, 274 bideoi eskerrik asko. Laguntzen egon zaretenei. Denei. Eta honekin bagoaz. Triste, akaso, egongo zeate? Ez dago sari gehiagorik. Bueno, bai, gure saria da, zuedanok etorri zatela, eta zuedanon maitasuna eta kariño daukagula. Hoi egia da, bai. Bai. Eta beno, bera sainire desengo herriari baita ere. Eta oain, paso eman behar diogu, Lisboari abestuko dula, libre abestia. Txalo bero bat, Lisboaren dako. Hemen datoz, kaixo.
Jendartean erruduna naiz, kaletan egiak zalantzan, begiko darren menpean, nire ahotsa sinisteko ez gai, Mi esker. Txalo beroa behintzat. Azken fina, libra bestiak ondo islatzen dulako beldur barik jarrera. Libre jaio behar garelako, eta zutik eta tinko bizitzeko aukera, eta bizi behar garelako, eta kitxo. Eta punto. Bueno, eta oain ja bukatzeko, eskatuko jat hemen lehenengo filako hauei, mira zeman jadonak, claro, argazkitxo bat ateatzea igotzeko. Eta irabazle guztioi. Argazki bat egiteko denak a lo grande. Bai, te recuerdo, gero imprimitxu kuadro baten jarri eta etxeko apalien jartzeko. Bale, orduan, eskatuko igotzuegu igotzea, denak, ala. Irabazi duzuenak, Amatxo ez da behar egotzea. Zueke bai. Bai, zueke bai. Bai, danak, bai. Si. Barkat. Hau neri bakarri pasatzen zait, eske... Hori gila da. Quieto ahí, me cago en la... ¿Qué no es eso? Esta... Ahí así, ¿no? Es. ¿No? Es que esta... Ahí estamos. Ya está, esta se pasa tú. Ay. Una zorionak saridun guztioi. Jarri denak hemen. Jarri baita ere, kartelan bestaldian batzuk, no? Bueno, ni aberatzen. Bai. Igual batzuk behiene jarri, konposaketa hon bat egiteko. Lurrean ere eser zaitezketen, abazue... Hola, xe oso ondo hemen behien jarri, nabel mazute. Oia. Oia, futbol taldeak bezala horrela, bai. Hola. A ber, argazkilariak ze motzuk usteu? Igual, hirugarren fila bat ingo du baita ere? Bueno. Bai, lasai. A ber, ba. Etxero, nahi bai. Ni nahi zekozeko? Ja, ez que ni... Venga, parringo deu birubi bat. Beste argazkilari asko dute, segi parrez.
Ze barre naturalak, Egon, a ber, bain. Bale, deskantzatu bain parrean alema zute, eta bain, a ber, objetibo aldatuta, venga. Kantzaten da, Ni hankapuntatan nago, jazta. Venga, 3, 2, 1. Ai, zuri! Ala, eskerrik asko guzti etortzagatik, ondo pasatxin txebili. Bai. Ostirala, disfrutatu. Hori da, ba. Venga. Eskerrik asko guztiei. Eta datorren urtera arte. Eta agur. Gora zuek.